guztioi orain aztu zuen kezkak eta, bueno, erakutsi zuen trebetasunak gure galderei erantzunez. Huts egiten ez duen horitarikoa bazara. Zerren zain zaude? Bilatu, zu eta beste 3 lagun eta borrokatu gure zaku erabazteko egunez egun gizentzen jarraitzen duena. Hori da gaur gure taldeek egingo dutena, noski. Gure galderei erantzuteko prest daudela erakustea, baina badago zerbait garrantzitsuagoa. Gure programaren jarraipena ziurtatzea. Ez dezagun denbora gehiago galdu eta goazen jokatzera. Gaur helburua antxe kutxa dizdiratsu baten dago. 10.673 euro! Eta jentzat izatea espero dute, Zarauzko zanpantzarrek. Joderri, hemen demo galtzen egaituki. Entrenatu inberdeola programako, entrenatu! Txoakoiak alo bote utzi, eta lidertza jarriko ju, desafio baten bitartez. Benetan ustek Ignei palaz irabazengo jakela? Palakin, iraz, eta ea txingoi. Ai? Zeren alde hau? Realeko kamiseta jazteunan alde. Tximista fazian, honena naiz. Tani, pinkapenean. Musikako galdera bat behar eztik eta asmatzenik, hauen dio. Bai, esan dikena egileak. Bai, alaxidek bai. Baina politikako guztiak asmau. Bo, mutilak, listo. Unaino taldean dizaten etorri gaituk, eta guainde alaxe segiko jau. Oidek, eta gauza bat ingo jau. Aurrena, isku jarrikoek, eta aurrengoan bainat. Ados? Ados? Ados. Emaia ba bostekua. Emango txapa. Zanpantzar. Aurrera, zanpantzarrak! Peru, Beñat, Oyer eta Gorka. Zanpantzar! Bueno, gaurre, ostras, koloretsu zatozte, oso guapo zaudete. Bai? Isku, por cierto, enteratu nez, rapeatu ere egiten duzula. Ni rapeau. Bai, aurreko saioan, off the record, entzun zendua zen rapeatzen. Ah, bueno, ez rapeau, esan guazeneko esketx baten... Pikoizketa bat. Pikoizketa bat, bueno, gero nahi baldin baduzu rapeatu edo. Eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, vale. Dena den, hasingo gara jokatzen, oraindik ez duzuen lortu gure zakuko diroa, ze pena. Bai, Zaila jarte gozu, bai, erresa. Ia ba, enpoiatu egin behar duzue, entrenatu egin behar zarete, Bai, Bai. bai, bai. Hombre, ezke ja bizkata komodatu egin zarete, Horregatik ez da komodatu behar. Ez da komodatu behar, bale, oso ondo. Baia kapitaina aldatzen duzuen, oso komodatuta zaudeta. Bueno, ez, hainbeste ez. Ah, bueno, vale. Venga, besterik gabe, jokatzen hasiko gara tximista txandarekin. Tximista izena badakizue, tximista bezaina askar pasatzen delako. Galderak bata bestearen atzetik, bakoitzak 10 puntu eta adi, ze galdera bukatu arte, ezin duzue erantzun bestelan, okertzat joko dut. Vale. Gorka, isku zuzeu hasiko zara. Denbora! Parisetik haurtxoak ekartzen zituen egaztia. Zikoina. Bai, ziuzena da. Non dago Ekainberri museoa? Zestoa. Ondo. 5/7. 35. Bai. Non dago Abando Ibarra-kalea? Bilbo. Bai. Euskal Estatistika erakunde ofiziala. Eustat. Zuzena da. Zein lurraldetan dago Larraine? Zuberoa. Bai. Jarraitu abesti hau. Emoiztasuz? Musutxu, Bai. Gipuzkoan dagoen santutegirik ospetsuena? Arrantzazu. Bai. Landare batzuetan sortzen diren zirizorrotzak? Paso. Pasa. Paso. Arantzak. Bai, zuzena da. Anbotoko Mariren kobazuloa dagoen mendia? Anboto. Zuzena da. Zein hiriburutan dago Erzia hotela? Bilbo. Bai. Robert Downey Jr.ek gorpuzten duen superherorea? Iron Man. Bai. National Basketball Associationek siglak? NBA. Bai. Negua joan da? Ta. Bai. Ekain eta abuztu bitartean? Uztaia. Zuzena da, 5 ordu Mariorekin obraren egila, Miguel? Oi, ez da sartu, baina bazenekin ez da Peru? Hene sentatu zentzen galdera. Bai, bazenekin, bueno, dena dara, 15 galdera asmatu dituzue, 150 puntu lortu dituzue. Peru, oso ondo zabiltza. Bueno. Planteatu orain gure armaietan ia zu izan bertzaren gero kapitaina, hitz egin zuen artean. Bueno, bainat zue izan zeinke, baina... Bai. Baina ez da gauzan biziorik, ikusten dudanagatik. Bueno, Bueno, ikusiko dau. diskutitu zuen artean, ados?
Badakizue, orain joan gure markesinara, eta dagoeneko zain daude ate joka gure Gasteizko pixuki izak. Nolatan apuntago gabonea? Jo, joanet, diru pixka tirazteko, eta hori berde dure, bai? Mira, eta ondo pasatzeko. Bai. Zurekin bat. Ondo pasagut hori, baina binua celebria be bagarai. Aizea, bengalduen zinen etxea bidean ja temporatxoa goia zinen. Polonian o Irlandan edo nola itzen berde? Polonian igual oinatiera asko euskerien antzera ingo hau, edo zein lekuta fanda be, ingo zen hau. A ver, ingleses. Aimar, zuzen bioz ingleses. For beer, please. Bueno, Ainoa, ez da egitulan oso azkarra joko garen, baina bagoiaz, Hemen daude, aurrera, pixukizak! Aizea, Aimar, Aitor eta Joane! Pixukiz! Bueno, Gabon laukote! Gabon. Gaurkoan zer animatuago, ja bizkat entrenatuta etorri zarete, ez da? Horren gara gabadana irakurten. Irakurtzen egon zarete, ze ondo. Por cierto, Joane, zuk zergatik esaten duzu zure lagunak frikiak direla eta zu ezain beste? Ba, nahi bertxua, ja, bueno, gustate zait, baina eske hauekin ez gustatzea lortu egia zen. Bai, Tximista fasean jokatuko dugu, badakizu Joane zurekin hasiko gara, denbora. Nongoak dira Tolosako babarrunak? Tolosa. Zuzena da. Zenbaketa erromatarrean zenbat da ze? 100. Bai, zein da urritzaren fruitua? Urra. Urso ondo. Taula periodikoan kaltzioaren ikurra. Paso. Zea. Bai, hauan daukagu, oska egiteko erabiltzen dugu. Ditu. Bai, zuzena da. Hortz esateko bestera bat. Agina. Bai, Euskal Herriko zein hiriburutan dago Dato kalea. Gasteiz. Oso ondo. Zintz egiteko erabiltzen den zapi txikia. Musu zapia. Oso ondo. Araba eta Bizkaia artean dagoen mendirik altuena. Paso. Gorbeia. Bai, zein hiriburutan dago landaben industrialdea. Iruña. Zuzena da. Armi arma gizona. Superman. Ez, Spiderman. Atmosferako gertakariak aztertzen dituen zientzia. Meteorologia. Bai, goiz gorri arats. Euri. Bai, Suitzako hiriburua. Berna. Bai, Tronu jokoa idazlanaren egila. George R.R. Ez dakit. Paso. Martin, ez da sartu. Bueno, guztira, 13 hitz asmatu dituzue, 13 galdera erantu dituzue. Zuzen, beraz, 130 puntu lortu dituzue. Spiderman, Aimar, zuzinen, ez da? Zer duzu, Superman? Bai, Superman izan. Bueno, batu, gertatzen diren gauzak dira. Bai. Ez da zer gertatzen. Bale, bueno, gertatu da, hitz bat ez duzuela asmatu, baina, bueno, ez da zer gertatzen. Bueno, ikus dezagun nola dagoen gure markagailuan. Eta hortxe daukagu. Pixukiz taldeak 130 puntu eskuratu ditu, eta Zanpantzarrak taldeak 150 puntu. Bueno, irabazten hasi duzue gaurko gaua. Bai? Oengoz ondo, a ver. Oengoz ondo, a ber. Atento, alare. Atento, egongo zarete, bale? Eta bigarren txanda jokatu behar dugu Jaun Andreok eta fasonetan badakizuet talde bakoitzeko liderrak, urrats bat egin beharko dula aurrera. Zuek ez galdu, bigarren txanda. Eta prez ditut hemen dagoeneko gure pixukizak. Txikiz, bueno, aurreko saioan zuen kapitaina liderra Aitor Txuixan zen. Eta gaurkoan ere? Gaur bai. Bai, zuek ez zarete arriskatzen, baina ez dakazue, botere beharrik ez daukazue, Aizea, Aimar, Joane. Etxean eukide da boteria, ez? Etxean bai, eta bale nork egiten du afaria etxean? Bueno. Zer, bakoitza berean, danon artian, bertsuak abesten, ez da? Eta Joane? Ni sukaldean eta bai bertxotan. Orduan Joane da, horre, zuen afaria eta bazkaria egiten da bena, Hainketan da bena Joane da. Bai, eta Aizea, zuzer zara, taldeko gia. Benoke esan. Zakete, ikusi dudalako Gasteizen galdo egiten zarela, normalean. Behin galdu nintzen eta horrekin geratuko naiz, baina behin. Behin, bueno, Bidea orduan... ikasi nagoen. Bale. Badakizue, oso garrantzitsua da bigarren fase honetan ere, intuizioari jarraitzea. Aitor, beraz, zu izango zaren ez liderra, zuri esan behar dut hau, Hartu zure lekoa, esan nahi jo zure taldekideei. Venga, Tati. Hala, Venga, Tati. Hala. Oso ondo. Ze ondo galitzen zaizun horre leku hori?
oso ondo. Bai, ez da? Bale, ia nola moldatzen zaren gaurkoan. Ikus ezagun zein da lehenengo galdera. Badakizu, 10 segundu, botella sakatzeko ala ez, sakatzen baldin baduzue, 40 puntu jokan, bestela 90. Zurekin bat! Oso ondo, bueno, zelako ondo hasi garen. Zein da aurren sendagilea, otorrinoa, foniatra, pediatra edo urologoa? Aspaldi egon barik, baina dioke gogoan dago pediatra. Aspaldi egon barik? Bai. Zenbat urte dituzu ba? Hogei ondio, baina. Bueno, bale. Sanua danak medikoen familiari uste dukien da. Pediatra markatuko dugu beraz. Eta zuzen alda pediatra. Bai, zuzena da, oso ondo. Bueno, 40 puntu. Oso ondo hasi zarete, ia nola jarraitzen duzuen. Bigarren galdera. Zero, kontzentrazio aurpegiak. Igual jarriko dugu. Denbora. Claro, Aitor, zu Gasteizen bai, baina Bilbon? Modatzen zara? Bilbon gutxi. Gutxi izan naiz. Bai. Bueno. Hauetako zein kale ez dago Bilboko 7 kaleetan? Zamakola edo Artekale? 7 kaleetan gutxi izan naiz. Bilbon egon naizenetan be. Baina Artekale esango nike baietz. Orduan Zamakola esango. Baina aldera bez izango da, baina. Zerbait esango da Zamakola esango. Zamakola markatuko dugu beraz. Eta zuzen alda? Zuzena da, oso ondo. Eta batu, Zamakola kalea badago Bilbon, baina ez 7 kaleetan. Zuzen. Oso ondo. 3. galdera. Zurekin bat! Bai, eh? Bai. Bai? Adibidez. Hau ez duzu asmatuko, Aitor. Bai. Zein da Guatemalan ekoizten den produktu nagusia? Artoa, azukrea, kafea edo garia? Seguru ez dagot. Eta ez seguru ez dakit. Orduan, kafia ez zango neke. Kafia ez? Ez zango neke. Kolombian eta bai ezaguna badala kafia, baina kafia ez zango neke. Eta bestian artian... Ez dakit, azukria zango. Azukrea markatuko dugu. Eta zuzen alda? Bai, zuzena da. Azukrea eta gero bananoa. Beatu, oso ondo asmatu duzu. Asmatu da, esan duzu ez. Bueno, bale, beste galdera bat. Ja ez dago hemen errespeturik. Bai. Zurekin bat! Ala. Zein itxasotan isurtzen du bere emaria Ebro ibaiak? Kantauri itxasoan, Alboran itxasoan, itxaso Adriatikoan edo Mediterranear itxasoan. Mediterraneo itxasoan. Ziur zaude? Bai, nahiko aparte gaketa zate Ebro ibaia, baina bai. Bale, Mediterraneo aukera markatuko dugu. Eta zuzen alda? Bai, zuzena da. Oso ondo. Orain, Aitor, bukatu da zure zeregin nagusia behintzatero, bueno, zure taldekidek erantzun beharko dute orain galdera, 40 puntuko galdera, hortxe dituzte ja dagoeneko afixak ordenatzeko, erakutsi? Musika da protagonista hementxe. Aha, eta zein da galdera? Hortxe. Zeinek dauka Grammy sari gehiago? Grammy. Bai, adibidez. Ni idea. Eta guen artean? Nik uste hola. Ni idea, baina. Hola xe. Bai, platatik amisako. Bai, horrela? Bai. Bale, Aitor, orain zuk izango duzu azken hitza. Eman buelta suave, lento, rollo modelo. Oso ondo. Pum, bale. Batetik daukagu Queen Bee edo Beyoncé, U2 taldea eta Taylor Swift. Eta Grammy gehiago, zure taldekideen ustez, Beyoncék
dazka? Ez dakit. Egisa, ubi taldiak rekorrido nahiko luzia dakola. Eta hor igual egon leke diferentzia. Baina ez dago base zientifikorik aldaketako. Eta ordan, irun intuizioa baten apaino gehitxo balixo benez, ez da aldatuko. Oso ondo, bale. Horrela utziko dugu beraz, bai? Bai. Bale. Ba, zuzen alda? Bai! Beyoncék 28 Grammy ditu. Kontuz, YouTube taldeak 22 eta Taylor Swiftek 15. Bueno, ba, oso ondo. Ai, behatu, hau da Beyoncé. Ez ezagutzen Beyoncé? Bai, ondo dago. Da YouTube saleago zara, ez da? Bueno, salia ez pentsatu, bereziki musika salia. Ez zara musika salia eta zer egiten duzu normalean? Bertzuak entzun, zerbait entzun. Bertzuak entzun, bai. Ez musikia bai, baina musika entzun dutenetan gertuko musika entzun esan dugu. Ostras, bueno, ba, Joanek kontu ze igual errasoi da kasu, ez du musika entzuten bakarrik bertsoak. Ostras, arazoa daukagu. Bueno, dena den, bukatu duzue bost erantzun zuzen beraz, 180 puntu lortu dituzue fase honetan, eta hori, tximista fasean irabazitakoari gehituz gero, guztira 310 puntu lortu dituzue, oso ondo, txikiz. Buah, kontuz, orain, zer da hori? Ai, zanpantzarrak dardarka. Nola moldatuko dira oraingoan? Ufa. Pio puntu lortu dituzte. Jode, bai. Finibri, Ostras, Pedrin, Oso erantzaiak hau horretu. Bai, eski oso serio zaudete, txikiz. Baina laitu bizkat, ez? Bai, hoi bete. Bueno, a ver, atera dituzue zuen kalkuloak, ez? Badakizu zer egin behar duzuen. Ez didazue zer kontatuko, beti bestela. Hoxe, asmatu. Asmatu, hori da. Claro. Zein izango da zuen kapitaina? Gorka. Beti ezela. Bueno, Gorka. Esan aio, zure talekidei. Bai, egon gaituk. Venga, egurra. Bai, hoi da txintxo ibili, bai. Txintxo ibili, Gorka. Eta orain bai, ia nola moldatzen den Gorka gaurkoan. Hortxe doan lehenengo galdera. Bai, ez. Hau jakingo du, edo ez? Nik uste bat. Bai edo ez? Ui, denbora. Bai, hau getze duena doz, orduan, bi baten kontra. Ai, bertxularia zuk ematezu. Bai, poto ingo nuke askotan, zehen eizozoa bila. Ez que isku beti dazka, ez dakit hori etxekoek ikusten duzuen ala ez, baina isku beti dazka eskua poltsikoan, sartuta. Bueno, hoxe da galdera, Gorka. Zer forma du gure galaxiak esnebideak? Eliptikoa edo espirala? Eliptikoa, esango nuke, galaxiak egin abintzat eliptikoa, ja ustez. Guriare, bai. Espirala ez dakize formaan, eliptikoa esango. A ber, eliptikoa izango litzak. Hola, no? Bai? Ovni bat ezela mutxu. Eta espirala, bueno, ez dizut esango. Eliptikoa. Gero esango dizut, bale? Bale. Eliptikoan markatuko dugu beraz. Bai. Eta zuzen alda? Espirala da. Rollo, ez? Osea, rollo borobil txikixe eta gero zabaltzen juten dela. Ja. Ba, holantzen, espirala da, Gorka. Bale. Venga, ba. Lasai, Venga. Bigarren galdera. Bai, venga, Manitxo. Zurekin bat. Oso ondo. Politika. Bueno, curiosity about politics. Zein da Barack Obama estatu batuetako presidente oiaren bigarren izena? Bigarren izena, Bai. Hosni, Nikolae, Ahmed edo Hussein. Hussein ez dut uste, oien kontra justu, oien kontra bilizian. Bueno, agian Hussein izan lehik eta horregatik ez du erabili orain arte bere bigarren izena. Ja, baina ez, etxet iruditzen. Eta Ahmed, igual, esatiak, baina Ahmeten nuke esango. Hosni o Nikolaen artian, no? Hosni edo Nikolae. Hosni o Nikolae. Zein horiek oso ekialdekoak dira, ez? Oso Europa ekialdekoak.
Ez dakit, Hosni esango eta. Hosni. Bai, baina... Venga, txiki, lasai, markatuko dugu Bai. Hosni. Eta zuzenan da, Hosni. Ez, Hussein zen erantzun zuzena. Bere izen osoa da, Barack Hussein Obama bigarrena. Ostras. Pedrin, ostras, bai, Joder. Bai, Barack Hussein. Joder, Saddam Husseinen kontra da, ibilin zian, baina. A ber, izena, berak Saddam Hussein ezagutu horretik jarri zioten. Bai, baki. Bai. Nik ezagutzen du bai, neska bat Jennifer Lopez deitzen dena, eakoa bera, musu handi bat Jennifer Lopez, J-Lo, baina, klaro, berari izena jarri zioten Jennifer Lopez ez ezagun egin aurretik. Bueno, hau kontatu beharrik ez daukat. Beste galdera bat. Zurekin bat. Errex, Ez egipanik, Ojo, Ojo. Ojo. Zema minutu ditu laurdenak saskibaloian. 20, 12, 15 edo 10. Hore, okerrez banao, 10 minutu, ja. Zelan? 10 minutu. Zena, alaixago, venga. 10 minutu. 10 minutu. Markatuko dugu 10. Lau 10-eko. Lau 10-eko. Bai. Batzuan eternuak egiten dira. Bai. Venga, zuzen alda 10. Bai, zuzena da. Oso ondo. Eta orain iskuri zuzendutako azken galdera. Zurekin bat. Estatu Batuetako zein estatuk mugatzen du soilik itsasoarekin? Maine, Hawaii, Florida edo Michigan. Hombre, Hawaii estatu batutako estatua da, eta isla bada. Sake Hawaii. Bale, Hawaii markatuko dugu. Pazifiko erdi-erdian. Eta... zuzen alda, Hawaii. Bai, eta azalpen guztiak zuk eman dituzu, beraz, lan gabe utzi nauzu beste behin ere gorka. Bale, oso ondo. Orain, bai, zure zeregina, edo, ez da bukatu, orain zure taldekidek afixak ordenatu beharko dituzte, hortxe dituzu afixagia erakutsi. Oi, animaleak dira, ze politak, ez da? Bai. Bai. Zein da galdera? Zeinek egiten du korrika bizkorrago? Iuntxillak askarra dituk. Txia azkarra, bai. Bai, zanka Zartzare, Hoi askena. bai. Bai, baina Aldik handia da, engaina igual, Zergatik jarri ego. Hase. A ver, berez bai, no? Ni jarriko nuke hartza untxea ipogotagoa. Ja. Hau gaskara ditu bai, Bai, nahi bai, bitzasean kaseskakin, Eta tamainoan, Bai. igual, Nik hola, bi hauen artean, nik ustet. ni Eske, untxea gaskara ditu bai. Azuntxa txikilek eta hartza handitu. Honek segaken grasa pilakin, Amaitu duzu? Lehenengo, ez da hit. A ver, gorka zeatu. Ai, zuen arrazionamentu da maravillosoa. Ez que gatu ze hankak. Eske bai, honek kriston zanka daukiko, Bai, ez que hori egia da, claro, ez que proportzioa bebatu behar da, eta ana desan. Hori izan leikela azkarra, baina, claro. Deskuidatze baize. Ez duzu bukatu. I, hartzak askarrak aldituk. Etzekite. Bai. Deskuidatze baiz untxia. Ez ekit, baina azkar bai. Horrek hoi altzatzeko badak izen bat, zerriken. Bega, hola uste, Hoiek paso bakoitzeko 500 kilokaloria gatzizkiki. Gorka, eman dezakezu buelta. Bukatu, gabe. Zeinek egiten du korrika bizkorrago? Ez daude ados, Grizzly hartza jarri dute azkarren bezala, ondoren untxia eta ondoren hipopotamoa. A ber, hipopotamoak eduk esango oso azkarritu, igual, bai, Ez guretan ibiltza asko hipopotamoa. Ez dakit. Eta hartza azkarra da, ze gizokinak garrapatzen ditu, rig-rau, hola zeitua. Baina... Untxilla da azkarra. Baina txikiagoa da. Ja. Ez que hartzatek igual untxilla harrapatuko duke. Edo zapaldu kontratu gabe. No, harrapatzea da, no? Ez que beko lagadu, Artxiki askar arguan.
Artxikia ze txikia zen. Bueno, aldatu untxia da hartza. Bai, Bai, untxia azkarrena da, zure ustez? Igual, engaño dut. bai, Eske, bai, hola xerako igual du, bai. Esko ez ez hipopotamo mantxo. Bai? Bai, igual hipopotamo da azkarrena, baina. Ba, Zuzen alda. Ez! Grizzly hartza da azkarrena 46 kilometro orduko hartzen ditu, ondoren hipopotamoak 48 orduko, eta untxiak 40 kilometro orduko. Beini, errezoi zuk, Engaña dut ezun da, da. Klaro, baietz. Ez da kasuek konfiantzan dirik Beñatengan benetan esanen dut zuet. Nik beti esanen dute, Beñat izango zela liderra, baina, lideren artean liderrena bera izango zela. Eta orain, bai, begira ezagun nola dagoen gure markagailua. Zanpantzarrak taldeak, 230 puntu eta Pixukiz taldeak, 310 puntu lortu ditu. Bueno! Eta orain bai, bigarren fasea bukatzera guaz, bukatu da, eta badator erabakigarriena zanpantzarrekin jarraituko dugu jokatzen, eta hementxe, jokatzen dena da, gure zakuko diro irabasteko aukera. Beraz, zuek ez galdu, 3. fasea. Listo, 3. faserako prest. Kaldera simplek 60 puntuko balioa izango dute, eta botella sakatuz gero, 120 puntu egongo dira jokoan. Bueno, badakizu zer egin behar duzuen, azteko remontatu egin behar duzuen, eta gero ikusi bestek zer egiten duten. Den argi dago, ez da? argi. Jukatan, zagardotegiak, ze zagardotegi? Bereziki baten bat? Ez. Edo zein? Ez da kagola... Preferentzi. Danetik probatzea gustatzen dugu. Ah, bale, oso ondo. Bale, bai, igual Euskal Herriko zagardotegi guztik be egondik ez zuen zerrendan beraz. Bale? Zagardotegiaren ruta aldozu egin. Bale, hasi egingo gara beraz, badakizu esentuz jokatu, eta, bueno, bihotzat jokatu edo kibelaz, baina pentsatu zuen liderraren bakardadean, bale? Oso bakarrik dagota. Hasi egingo gara. Ez? Denbora. Poesia, Gorka. Nork jaso du aurtengo Espainiako poesia saria? Blanka Sarasuak, Gorka Otegik edo Miren Agur Meabek? Ez da git. Miren Agur Meabe ezaguna da, baina... Miren Agur Meabe... Biba zuekin sonatzeite ontzala, baina... Zuk ETV-ko programa guztik ikustezuz. Bai. Batzu, bai. Igual horregatik gonbidatu zioen, Miren Agur Meabei. Igual lobi bada, baina ez dakit, Miren Agur Meabe esango ez. Bale, Miren Agur Meabe markatuko dugu. Eta zuzena alda? Bai, zuzena da. Oso ondo. Bai, horregatik gonbidatu zuten. Vale. Biba zuekera. Bigarren galdera. Bai. Zurekin bat. Bai, Gorka, zein hiritan dago Empire State Building? Okerrez bana New Yorken dago, baina... New York? Bai, New Yorken. Uste baietz. New York esangoet. Bale, New York esango duzu? Bai. Egun zara sekula New Yorken? Ez. Baka gugua juteko, Bai? Bai. New York? Bai, jarre New York, bai. Agian Yucatanera baino New Yorkera behaltzarete joan, Ja, igual, bai, ez da txarra. New York zuzen alda? Bai, zuzena da, oso ondo. 1930 eraikia eta 102 solairu ditu. Ondo. Oso ondo. Bai. 3. galdera. Bai. Aldik asma. Zurekin bat. Asko mokatzen.
Zein erakunderen burua dugu Unai Rementeria? Da Bizkaiko Foru Aldundiko diputatua da. Bizkaiko diputazioa edo Bizkaiko Foru Aldundia. Bizkaiko, zer? Bizkaiko diputazioa, Bizkaiko Foru Aldundia. Bale, Bizkaiko Foru Aldundia esango dugu? Bai, Bizkaiko Foru Aldundia, bai. Bale, Bizkaiko Foru Aldundia. Bai. Zuzena alda? Bai, zuzena da, 2015an hartu zuen kargua. Bai, diputazioa zenez gero behontzat hartuko gendun, eh? Bale. Bai, beste galdera bat. Ai, ze polita. Baina, aukerak hortze behar, bai guazuzkiak aukerak, eh? Bai. Bai, zurekin bat! Itzeki panik, Bai, aukerak bat. Bueno, claro, botella sakatu dute ze bakizu, estilo arkitektonikoak beti dira... Ja. Estilo arkitektoniko berak ez da, orduan, claro. Mitikoa. Logika daka botellari ematean. Klasiko, neoklasiko, romaniko. Parisko Notre Dame katedralaren arkitektura estiloa. Sekula ikusi dozu Notre Dame erre aurretik? Ez erretzen zehola. Ez dakit, itxuragatik da igual gotikoa esango nuke. Gotikoa Bai. da erantzuna. A ber, ez dakit, baina. Kutxa kasu, el jorada de Notre Dame. Ze? Notre Dameko Concorduna. Hori zer da? Pelikula, dibujozak. Ba, igual iruirukiak agertzen zonatzi. Iruirukiaken befijo, ziur baiet. Seguru baiet. Seguru baiet. Bueno, markatu. Gotiko alda. Ez dakit. Bai, zuzena da. Gotikoa da, eta 1173an hasi ziren eraikuntza lanak. Eta bai, gaur egun bizkat txamuskatara. Bai. Bai. Beste galdera bat. Utzit desio. Bai, Hirurogeiko bat. Venga, aurka. Anim. Denbora. Bai. Hau bat sekit. Hau badakizu? Bai. Izena raro azia. Nor da Europako batzordeko egungo presidentea? Jean-Claude Juncker, Tedros Adhanom edo Ursula von der Leyen. Ez badaiz Europako Parlamentuak edo nazten Ursula von der Leyen. Emakumea. Ursula von der Leyen markatuko dugu, beraz. Bai, uste baiet. Zuzen alda? Bai, Ursula von der Leyen belgikarra da erantzun zuzena. Eta bueno, bukatu duzue, zuen txanda guztira 5 erantzun zuzen, beraz 480 puntu bakarrik fase honetan marka hautsi duzue, beste rekord bat lortu duzue, beraz zorionak. Mila esker. Eta orain, datozela pixukizak. Aitor, listo dago, pixukizak listo daude. Badakizue, fase honetan puntu asko daude jokoan. Beraz, suposatzen du zuen kalkulak egingo zenituztela, eta bar, ezta. Ai, oso kontzentratuta ikusten zaituzte. Urduri gauz. Oso urduri. Ja, Aimar, zuri zer gertatzen zaizu? Kontzentratuta, no. Kontzentratuta zaude. Baina zerre ez, ez? Esatzen nuen. Zuk ez dakizula zerretzen. Ez dakit ezer. Ez dakizula zerretzen. Bale. Bueno. Lehenengo galdera. Denbora. Zure zara ez zinemazalea, ez. Ez bereziki. Seriak bai, guztu dituzu? Zein euskal aktore izendatu dute Emmy sarietarako? Ane Gabarain, Amaia Aberasturi edo Loreto Mauleon? Emmy sari esan duzu serieanak dira, ezta? Emmy sarietarako. Bai. Loreto Mauleon esango. Loreto esango duzu? Bai. Ba, Loreto markatuko dugu, Loreto Mauleon. Eta zuzen alda? Ez, Ane Gabarain, bixak donostiarrak, baina Ane Gabarain da, izendatu dutena.
Beste galdera bat. Bazara, oso. Bai. Zurekin bat! Hola. Gizakiak erabili zuen lehen metala. Brontzea. Brontzea, zer zebezen arukin pentsaten. Bai. Zer aroaz, Bai. bale, brontzea, bale. Brontzea da erantzuna beraz. Eta zuzen alda. Kobrea zen erantzun zuzena. Bueno, ez da zer gertatzen. Hirugarren galdera. Zer, Mar? Disidentzia? Bai. Dudan. Denbora. Nor da Piztiaren egunaren zuzendaria, El Día de la Bestia pelikula. Alex de la Iglesia, Juanma Bajo Ulloa edo Imanol Uribe. Ba, ez dakit. Nire pixukia da ondo inago eukirak etia. Oso ondo indozu, eh? Baina jakilako ben izan. Orduan... Ezagutzen dituzu, zuzendariak? Alex de la Iglesia ezagun egin esat, beste bixek ez. Vale. Eta Alex de la Iglesia aukeratu bat. Ezagutzen duzulako, ez da? Ezautu edo. Bai, egunero egoten zara. Importantia, simpatiko izatea da. Bai, Alex de la Iglesia markatuko dugu. Eta zuzen alda? Bai, zuzena da. Eso zelado potri. Venga, ba, laugarren galdera. Bueno, Vitoria berotzen hasi de, eh? Bai. Eman eta jo. Bai. Zurekin bat! Aizeak ez dau pentsaten asmatuko duzunik. Zein da begi barneko geruza, argiarekiko sentibera dena. Argiarekiko sentibera. Da badaki galdera behin da berriz irakurtzagatik ez duzula. Ja, bai. Baina, bueno, zen. Nabil begi baten iruditza buruan inguran. Baina... ez dakit. Irisa esangot. Dakiten, bueno, ezagune izaten badala. Irisa argiarekiko sentibera da? Ba. Irisa da Aitorren erantzuna. Eta zuzen alda, Irisa. Ez, erretina zen erantzun zuzena. Bueno. Beste galdera bat. Bai. Zurekin bat! Hala, zurekin bat, eta super ziur daude. Nork osatua da haizearen orrazia eskultura multzoa. Haizearen orrazia bat gizunen dago, ez? Donostin dago? Bai. Eduardo Txillidak. Txillida da Aitorren erantzuna. Eta zuzen alda? Bai, Oso, no, Txillida da. Guztira bi erantzun zuzen, beraz, 180 puntu lortu dituzue fase honetan eta orain bai, hementxe dago gure markagailua. Pixukideak taldeak guztira 480 puntu eskuratu dituzte eta Zanpantzarrak taldeak guztira 710 puntu. Horrek esan nahi du, beraz, finkapen fasera eta finalera pasatuko dela Zanpantzarren taldea eta iota hurrengo arte esan beharko dotzagula gure pixukizai. Gaur zein ekingo dago afaria? Danon artean. Danon artean eta zuk egingo duzu Aimar, bale. Zuk egin afaria, laktosa gabeko risotoa edo. Eta asko entrenatu, bale? Eta horrengoan, bueltan egongo zarete. Agur guapez. Eta orain bai, finkapen fasera goaz. Finkapenean aurretik lortutako puntuak euro bilakatuko dira. 3 minutu daude proba osatzeko, taldekidek pistak eman eta liderrak asmatzen duen hitz bakoitzeko aurretik zituzten puntuen 110 eurotan irabaziko dute. Eta rekorra apurtu egin dabe.
marka hautsi dute. 710 puntu lortu dituzte, beraz, erantzun zuzen bakoitzeko, 71 euro eskuratuko dituzue. Ez da gutxi ez. Ez da gutxi. Zurekin bat? Zurekin bat. 3 minutu daude, badakizue. Venga, hasi egingo gara. Txistorra. Jaiak. Irina. Taloa. Bai. 71 euro. Oea. Tapatu. Izara. Bai, zuzena da, oso ondo. Itzegin. Makina. JBL. Altaboza. Bai, bosgarailua. Bosgorailua. Bai, 2 minutu eta 10. Umeak. Ipurdian. Pañala. Bai, pardela. Pardela, bai. 2 minutu. Arratoia. Kontrakoa. Jerry. Xagua. Zuzena da. Edan. Lekua. Barra. Taberna. Zuzena da, minutu eta erdi. Fruta. Gorriak. Bi. Gerezia. Zuzena da. Futbola. Borobila. Ostika da. Baloia. Zuzena da, minutu eta 15. Sukaldatu. Paso. Metala. Zartaia. Bai, minutu bat. Maitasuna. Gorrila. Gorputzean. Bihotza. Zuzena da, oso ondo. Habe, galdera guztiak asmatu dituzue, beraz, beste marka bat hautsi duzue, 710 euro eskuratu dituzue gaurkoa. Zorionak, laster hola jarraituz gero gure esakuko dirua ere gainditu egingo duzu, txikiz. Laster, bai. Laster, 710 euro egun baten. Bueno, orain kontuz, ze hori gutxi balitz, orain gure sakuko dirua irabazteko aukera ere izango duzue. Jaun Andreok, finalera goaz. Eta hementxe gure botea, gure altxorra, 10.673 euro. Bueno, gure veteranoek badakite. Azteko, gai aukeratu behar duzue, Yucatanera joateko, edo New Yorkera. Ez, Yucatan. Yucatan. Vieja confiable. Bueno, badakizue, Obileta. gai aukeraketa oso garrantzitsua da. Gai horren barruan, 3 galdera asmatu beharko ditu Iskuk, 3 asmatuz gero, super galdera asmatu beharko du. Eta aia. A ver. Arki. Hau etxik dira, gaurko gaiak. Mari Gona Gorri. Ni Mari joituan, Mari Domingi, Mari mitologia. Ez dut ezu, Ondo pentsatzea, Bai, baina. Gorri, Zeko horretako... Nik Mari esango nian, etxek izuek. Ze ikuste zuen? momentu zonda ikusteak. Besteak inkona, ze okurretza zai. Mari nik oso euskaldun zian ikuste zuen. Bai, euskal inguruak taula. Gorri. Gorri, ze Nafarroa hola igual. Bizkaia etxekitu. Gorria. Egu gorriak, jo que se. Mari ematezio. Ni Mari aukeratuko, baina ez dakit zuek ze. Gustatzen zaizelan azten zareten konspiratzen, ez? Gai bakoitzaren barruan ze galdera egongo diren. Bai, hoi da. Hoi da, gure lana, no? Duzu Gorri oso Nafarroa dela, ez? Izate zala da. Ze esate zuen. Mari. Bai, Mari. Venga, Zer? Mari. Mari. Bale, Mari. Oso ondo. Ai, Gorka. Mari. Gustuan hori non aukeraketakin.
Imagina ez galdera guztik erligiosoak direla. Bai, erligioan ez oso aditu, agatek ez izin duen 3. maila arte eta... Ups! Mari! Mariren barruan, hauxe da lehenengo galdera, erantzun beharreko galdera. Euskal Herriko zein hiriburutan dago Andre Mari Zuriaren plaza? Eta aukerak hauetxek dira. Iruñea edo Gasteiz? Gasteizen. Gasteizen? Gaina festako lehizen egu, Andre Mari Zuriaren jaiak dira, festak. Osa, Gasteizen egon berdu, logika. Egon zara Gasteizko jaxetan? Ez, Gasteizkoan ez, Bilbokoan da Donostiko azten nagusitan, bai, baina Gasteizkoan ez. Banitzako? Honenak. Bai. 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 Gasteiz markatuko dugu, erantzunak gorde egingo dugu. Eta bigarren galdera. Zein da Maria Baioren ogibidea? Hauetxek dira aukerak. Sopranoa, idazlea ala aktorea? Ez da gatideik. Sopranoa ez da gizerdan. Sopranoa da abeslaria. Sopranoa da beran tonalidadi. Aktorea idazle, esangoet, Maria Baio. Aktorea? Bai, aktorea esangoet. Bale, aktorea? Bai. Bai? Bai, bueno, bai. Gordeko dugu aukera hori. Eta hon, kuriosite, zuek zergatik aukeratu duzuen Mari? Mari, Anbotoko Mari, euskal mitologia, gero Zutagarren abesti bat, bai. Bale, Zutagarren abestia, bale, ondo. Eta azken galdera? Zein da Mariah Careyren abestia? Zautzen duzu Mariah Carey? Kanta batzu bazkit. Bai! Zure guilty pleasure da Mariah Carey? Gabonetako kantak eta gurasoak kotxean jartzen zuen. Bai. Hau etxek dira aukerak. I will always love you, with or without you. All I want for Christmas is you. Edo, baby, one more time. Dudakat, I will always love you, edo, all I want for Christmas is you. Gabonetako esangoet, all I want for Christmas is you. Bai? Bai. Markatu egingo dugu. Baina ez da gire, bai. Eta erantzuna gorde egingo dugu. Zuek badakizu erantzuna? Ez. Bale. Bueno. Listo, Gorka? Bai, jazta. Bai. A ber, bain zemuz, erantzunak. Errepasoarekin hasiko gara. Hasieratik hasiko gara. Hauxe zen lehenengo galdera. Euskal Herriko zein hiriburutan dago Andre Mari Zuriaren plaza? Galdera horren erantzuna, zure ustez, Gasteiz da? Bai. Eta zuzen alda Gasteiz? Bai, zuzena da. Beste galdera bat. Zein da Maria Baioren ogibidea? Ez da ideik. Zuk esan duzu? Aktorea. Aktorea. Hoi da, bai, a ber. A ber, aktorea. Yukatangoa da Maria Baio. Bai, ze. Bueno, aparkatu. Aktorea... 10.000 eta piko euro daude jokoan, Ja, bai, ez da gutxi. Maria Baio, aktorea alda? Ez, sopranoa da. Eta azken galdera, zein da Maria Careyren abestia, All I Want for Christmas is You. Hori zuzen erantzun duzu, beraz. Hauxe da, faiatu duzun bakarra, ze pena. Baina kontuz, gaurkoz bintzat, 710 euro irabazi dituzu, Bai. Eta guztira, 3.224 euro irabazi dituzuen. Hortaz aparte, hurrengo saioan beste aukera izango duzu, gure zakuko dirua eramateko eta kontuz hurrengo saioan, gure zakuan, 10.763 euro gongo dira. Eta badakizu gu hementxe gongo garela astelenetik ostegunera, zurekin bat egiteko prest hementxe ETV baten. Aio, mua!